Ibainetako gainetatik gatoz. Oinaztar eta Ganboatarren jauntxokerietatik gatoz. Euskal abizenez exterminatu genituen jatorrizko Amerikarren maldizioetatik gatoz. Isabel eta Carlosen tronu minekiko ahari talketatik gatoz. Onbuekin bakardadea arintzetik. Nevadako basamortuetan erotzetik gatoz.
Zainetan burezurrak dituzten bide bazterrez beteriko errepidetatik gatoz. Izatea ukatu ziguten altxamenduetatik gatoz. Bizitzea oztopatu ziguten hiletetatik. Belarrietan durundi egiteari utzi ez dioten torturetatik gatoz. Euren burua ez, beste guztiena zaindu zuten emakumeen bular moztuetatik gatoz. Galtzaileak izatearen kontzientzia kolektibo batetik gatoz. Eta orain dena irabazteko duen herria gara. Bada kale ilun bat non emakumeak ez duen atzera begiratu beharrik etxera joateko, gu bertarantz goaz. Bada eskola bat, zeinetan horma bat Finisterreraino iristen den eta besteak Txinako harresiarekin bat egiten duen, gu bertarantz goaz. Bada ostatu bat, non umetako lagunak elkartzen diren kanturako, eta ezagutu berriek elkar desiratzen duten erabe, lizun, xalo edo jakiminez, eta gu bertarantz goaz. Bada gailur bat itsasoa bezain garai sentitzen dena. Bada itsaso bat zerua garbitzeko gasura isurtzen duena. Bada hiri bat non abegiak ez duen pasaporterik eskatzen. Eta bada herri bat non biztanleek hiladak egiten dituzten herritar bihurtzeko gu bertarantz goaz. Badelako auzo bat, kale bat, plaza bat, badelako erreka bat, hortzadartzen duen zubi bat, bazterrak erdian noiz bilduko zain dagoena, eta gu bertarantz goaz. Hartu hitza. Hitza hartu genuen hitza emateko. Umetako bizaia desitxuratu arte etengabe jipoitu duten hitza hartu genuen. Sendatuko dugula hitz emateko. Esteka bat luzatu genion hitzari, gure eskuetara kateaturik, ikarari ihes egin diezaion. Pausoa luzatzen duenean ez dakizkion hankak hormatu. Ez dezan, egin ez duenaren errurik senti. Hitza hartu dugu, elkarri hitza emateko. Eguerdion danoi eta zer baino lehen, ongi etorri eta eskerrik asko
orain arte emandako gozatu, ederragaitik. Tira, 5 urte. 5 urte beteko ditu laster gure eskudagok. Eta 5 urteotan, 11 borondate josi ditugu. Dagoeneko, 167.000 lagunek eman dute botoa 180 herritan. Guk geuk, herritarrok antolatu ditugun galdeketetan. Euskal Herrian, inoiz egin diren mobilizaziori jendetzuenak, guk geuk antolatu ditugu erabakitzeko eskubidea egikaritzeko. Milaka eta milaka herritar ahaldundu gara 5 urtetan, eta sinistu idazue lagunok, egunetik egunera gehiago izango garela. Ya han pasado casi 5 años desde que nació Gure Esku Dago. Desde entonces hemos tejido infinidad de voluntades. Más de 177.000 personas han participado en las 180 consultas que hemos organizado de pueblo a pueblo. Hemos organizado una de las movilizaciones más multitudinarias jamás vistas en Euskal Herria. Miles y miles de ciudadanas y ciudadanos nos hemos empoderado y cada día somos más. Egia da, ospakizun handia izan ziteken gaurkoa, eta arrazoirik ez zaigu faltako. Baina nahiago dugu gaur arte lortutakoa aurrera egiteko indar gisa baliatu, eta zergaitik ez, gaur hemen pauso bat, urratz bat, jauzi bat aurrera egitera goazela esateko bildu gara. Egi, pika eta ebaz, lauetan. Gure Esku Dago lelo bat baino gehiago jarrera bat dela azpimarratu izan dugu, ezta? Gure Esku Dagoen guztia egin dugu eta iritsi gara onaino. Eta Gure Esku Dagoen guztia egiteragoaz iristeko erabakiraino. Herritar ahaldunduak ez ezik, herritar burujabeak ere izan nahi dugulako. Nora iritsi nahi dugun eta nola ondoren gonbideoak azalduko digu. Siempre hemos dicho, es así, que Gure Esku Dago, ante todo, es una actitud
que hemos hecho todo lo que ha estado en nuestras manos y hemos llegado pues hasta el día de hoy. Y de ahora en adelante seguiremos haciendo todo lo que esté en nuestras manos para llegar ahí mismo, a la decisión. Porque no solo queremos ser ciudadanas empoderadas, sino que también queremos ser soberanas. Y el siguiente vídeo os explicará cómo y a dónde queremos llegar este año. Pues me gustará. Gero eta gehiago gara erabakitzeko eskubidearen bidean topo egiten ari garen herritarrak. Herritar ahaldunduak, langileak, solidarioak, baikorrak, saiatuak. Bidean gara. 4 urteko ibilbidearen ondoren, urrats berriak egiteko ordua heldu da. Ziklo berri bat zabaltzera goaz gure herrian. Lan ildo nagusi jorratuko ditu gure eskudagok 2018an. Herri galdeketak eta herritarron ituna. 180 herritan antolatu ditugu jada galdeketak. Herriz herri, olatuz olatu, Euskal Herriko mapa koloreztatzen jarraituko dugu. Tokiko borondateak josiz eta konplizitateak gehituz, erabakitzeko behar dugun kultura partekatuz. 780.000 lagun bizi diren eremuetatik harago joan, eta hiriburuetan baldintzak sortzeko ahalegin berezia egingo dugu. Herritarron ituna izango da 2018ko plangintzaren ardatz nagusia, guztion artean idatziko duguna. Baina, zer da herritarron ituna? Nola landuko dugu? Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabakitzeko 2019 arrazoi jasoko ditugu. Ez bat, ez bi. 2019. Adostasunetan sakonduz eta kultura demokratiko berria garatuz, zergatik erabaki nahi dugun jasoko du herritarron itunak. Urtarrilean, hiriburuetan egingo ditugun mahai inguruek emango diote hasiera dinamikari. Esparru anitzetako eragileak batuko ditugu, lehen hausnarketak eta erabakitzeko arrazoiak biltzeko. Ituna ordea herritarrona izango da, eta beraz, herriz herri edota eskualdez eskualde osatzen joango gara. Dinamika eta ekimen parte hartzaileen bidez, alderik alde zabalduko dizkiegu ateak herritar guztiei. Zuri ere bai. Maiatzean, klik eguna ospatuko dugu herrietan, eta kalera aterako dugu arrazoi bilketa, festa giroan. Erabakiari klik egingo diogu, eta ekainera begira jarriko gara. Izan ere, erabakitzeko arrazoiak erakusteko eta indartzeko eguna izango da 2018ko ekainaren 10. Zer egingo dugu? Non eta nola? Adi egon eta laster jakingo duzu. Eta hortik aurrera zer? Herritarron itunean jasotako edukiak plazaratu eta gure herrian ziklo berria zabalduko duen herri itun bat sustatuko du gure eskudagok. Euskal Herriko eragileen artean, herri gisa erabakitzeko behar diren konplizitateak eta adostasunak jostea helburu duen erabakitzeko eskubidearen aldeko herri ituna. Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabaki arte lanean jarraituko dugu. Eskuz esku, elkarlanean. Guztiok bat eginda soilik lortuko baitugu Euskal Herrian erabakitzea. Etorkizuna gure esku dago. Eta etorkizuna zu zara, gu gara. Elkarrekin har dezagun bidea. Hitzarmena. Hitza hartu eta elkarri emango diogu berriz. Behar beste aldiz, behar bestetan, behar adina.
Hitzekoak izan nahi dugu gure berbekiko, gezurrik ez, irainik ez, gutxiespenik ez. Serioski ari gara solasean, jostalari eleketan. Hitza bete nahi dugu, gainezka egin arte. Hitza bete nahi dugu, gainezka egin diezagun arte. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu. Herritarron garaia da. Zenbat bider errepikatu ditugu horrelakoak, Eta 3 oinarri horietatik abiatu zen gure esku dago 2013an. Oinarri horiek elikatzeko eta sendotzeko ordua da, orain. Herritarron itunean jaso nahi ditugun, erabakitzeko ditugun arrazoiak. Arloz arlo, hain zuzen ere, 2019 arrazoi bildu gura ditugu. Uste baitugu, zubiak elkarrekin eraikitzen baditugu, edukiak eta helburuak, sokadantzatzen baditugu 2019 erabakitzeko urtea, eta urte benetan erabakigarria izango dela. Somos un pueblo y tenemos derecho a decidir. Y esa es ahora, este es el momento, es la hora de la ciudadanía. Gure esku dago nació con esos 3 principios en 2013. Ahora es el momento de reforzar esa base con el Pacto Ciudadano. ¿Y qué es el Pacto Ciudadano? Una recopilación de todas las razones por las que queremos decidir. ¿Y cuántas razones queremos recoger? Pues 2019. Porque creemos firmemente que si trabajamos juntos para crear las condiciones necesarias, el 2019 nos abrirá las puertas a un nuevo ciclo en el que sea posible decidir. Beraz, 3 fase izango ditu herritarron itun honek. Batetik, datorren astean hasiko diren hiriburuetako mahai-inguruekin abiatuko da. Mahai-inguruak orotarikoak, kultura, ongizatea, gure lurra eta herritartasuna izango dira bereziki landuko ditugun gai nagusiak. Mahai-inguru horiek izango dira 2019 arrazoien bilketa hasteko abiapuntua baino ez. Bigarrenik, herri eta eskualdeetan arrazoi gehiago biltzeko ekintza parte hartzaileak antolatuko ditugu ondoren. Eta 3. herriz herri eta eskualdez eskualde bildutako arrazoi guztiak plazaratzeko eguna izango da ekainaren 10. Gaur aurkeztuko dugun mobilizazioan egingo dugu guzti hori. El Pacto Ciudadano tendrá 3 fases. 1. A lo largo de enero y febrero se organizarán mesas redondas en algunas capitales en ámbitos como el bienestar, la cultura, nuestra tierra y ciudadanía. Esas mesas redondas serán el punto de partida para comenzar a recopilar las 2019 razones por las que queremos decidir. 2. Después se organizarán en pueblos y comarcas acciones participativas para seguir recopilando más razones. Y 3. El 10 de junio mostraremos las 2019 razones recopiladas pueblo a pueblo y comarca a comarca en la movilización que venimos a presentar hoy. Beraz, ekainaren 10etik aurrera, erabakitzeko eskubidearen aldeko herri ituna sustatuko du gure eskudagok. Horretarako, erabakitzeko eskubidearen alde dauden sektoren arteko borondateak eta konplizitateak josiko ditugu. Horretan, arituko gara. Eta ekainaren 10 bitartean herritarrok gure ekarpen egiteko aukera izango dugu. Eta gaur egin dezakeguna biharko guztea baino, gaurkoa arrazoiak biltzen hasteko eguna proposa izan daitekela bururatu zaigu. Bai. Beraz... Hartu zu mikrofono bat, ez dakite? Bai. Inorra animatu daiteke, bestela hemen hau jarri dizkibutela, hau galdetuko diegu, Ez dakit baten bat animatuko den... Zeintzuk dira arrazoiak erabakitzeko. Bueno, Maite Legarrana, Saul Estiarra, eta nik uste dut hainbat arrazoi dauzala, segaitin nahi egun erabakitzeko eskubidi aldarrikatzeko, Bauta aukeratzeko eta nik uste dut dekeusen baliabidik nun eta zelan inbertidu herritarrok erabaki biogula, Eta ekonomizi herrien mesedetara egon bidala. Eta horregaitik herritarrok beuki biogula hitz eta erabakizia. Eskerrik asko. Ez dakitemetik beste norbaitek, adibidez zeu.
Altxa. Orkestu zure burua zer baino lehen, oixe ba. Bueno, jone naiz, goi bartinator. Hizkuntzari buruz hitz egingo dut, apur bat, pixkat. Azteko niretzat ez dago hizkuntza handi eta txikirik, niretzat hizkuntza guztiak berdinak dira. Bai nik eta bai Euskal Herritar askok euskeraz bizi nahi dugu, eta eskubide hori errespetatua izatea nahi dugu. Horregatik eta horretarako uste dugu erabakiak hemen hartu behar direla, ez kanpoan. Hemen Euskararen lurraldean, hain zuzen ere. Eta hoxe. Jone, eskerrik asko, Eskerrik asko. Zara, otxaran modazai. Eta besteren bat hemendik akaso, bai? Eskerrik asko. Kaixo, egunon. Ni Peru naiz, Erraniarra, eta unibertsitateen mundutikan baitzen goet pixkat. Nire ustez Euskal Herriak ikerketa eta hezkuntza eta irakaskuntza propio bat behar du. Eta horregaitik uste Euskal Herriak eta Euskal Unibertsitateak herriarekin errotua egon behar duela eta etorkizunean zer izan nahi dugun erabakitzeko eskubidea badaukagula. Eskerrik asko. Bueno, nik ere egunon. Naroa dut izena, Agora Indarra naiz, Arabarra, eta naiz eta asko luzatu gaitezken, labur-labur. Gure zerbitzu publikoak baliabidez hobeto horni daitezen zergen gaineko erabakiak hemen har daitezela nahi dudalako, eta hemen eta guk harritzagula nahi dudalako, besteak beste. Eskerrik asko. Hortxe ba, Lau iritzi desberdin erabakiaren garrantziaz jabetzeko eta guzti hori egikaretzeko lau iritzi eta lau iritzi baino arrazoi, baino ez dira izan. Hortxe, lau, 2019 arrazoi horrek biltzeko. Bidean pixkanak eta elkarrekin, hortxe, arituko gara. Nik esango nuke, laurekin hasi gara, hain gatsa ez dela, ez da? Bueno, joan buruei eragiten, Tira, guztiok izango dugulako gutxienez arrazoi bat. Bildu ditzagun horretarako gatoz. Eta iritsi da, ekainaren 10 mobilizazioa aurkezteko unea. Euskal Herrian inoiz egin den mobilizaziorik handiena, potentena, jendetsuena. Ha llegado la hora de presentar la movilización, la mayor movilización jamás hecha en Euskal Herria, que tendrá lugar el 10 de junio. Zuekin aurrera, bideoa. Aurten amatxik dio, ez dela berriz etxean geldituko. Aurten denak joango direla. Mertxek, oraingoan lortu du ekaineko igande hori jai hartzea. Katalunian gertatutakoak ikuspegi aldarazi die Karla eta Juanjori. Gaur, herritar ahaldunduak dira. Aspaldiko ametsa bete eta alpetan izan zen 2014an. Aurten beste amets batekin kateatuko da Asun. Ni gizakatean izan nintzen eta albiste on badaukat zure izateko. Ekainaren 10ean berriz edo lehenengoz, eskua emango diogu elkarri, erabakiari. Herri burujabea izateko, orain, inoiz baino gehiago, etorkizuna zu zara. Itzordua. Esperantza, finean, itxarotea besterik ez dela irakurri nion poetari. Eta ordutik zure zain egon naiz, luzaro. Zure minez presatu naiz, behar baino gehiagotan. Zure aiduru ikusi dut begien aurrean, giza paisaia oso bat desagertzen. Zuri begira, zahartu zaizkit, ia simurrak ere. Baina heldu zara, hemen zaude, azkenean, ez dezagun denporarik gal, goazen, abia gaitezen, ez dakizu zenbat gauza ditudan zuri kontatzeko.
Aspaldiko lagunak ere zain ditugu, ez dakizu zenbat postuko diren zu ikusteaz. Egundo antziko ez dugun hitzordua izango da, guazen azkar. Donostiatik abiatu, Bilbotik pasa, eta Gasteizen amaituko den gizakatean 201,9 kilometrotan, eskuz esku, plazaratuko ditugu milaka herritarren erabakitzeko arrazoiak. Hori izango da erronka, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eta ben, Zurine, 3 herrialde horrek aipatu dituzula, queremos aprovechar este momento para corroborar que en Nafarroa también estamos en marcha y que pronto tendremos la ocasión de presentar el plan de nuestra dinámica en este territorio. Y evidentemente también tenemos muy presentes a Lapurdi, Baxe Nafarroa y Zuberoa. Seguimos estrechando lazos y compartiendo el camino de la decisión. Eta jarraian, datozela gure eskudagoko Andoni Miklarena eta Jone Amonarriz azaltzera nola antolatzen den dimentsio honetako giza kate bat. Argitu ditzagun lehen unetik sortu zaizkigun zalantza guztiak. Aurrera bikote. Bueno, bikote, zuek ari zarete hortxe guztia antolatzen aspalditik, hainbeste eta herritar guztiak organizatzen, marroietan sartzen, eta ze polita den hori. Jonetan doni. Baina, klaro, ni desiatzen egon naiz, benetan aurkezpena ikusteko, ia ze demonio egin behar dugun guk ekainaren 10. Tira, 2008ko gizakatea etorri zait dudagabe. Gogora, ordu antxe erratzen ez banaiz 123 kilometro izan ziren, ezta? Durangotik Iruñera joan ginen, gogoratzen duzalako bero bustia nuenik gainean. Aurten, Zurinek esan du, bideoan ere ikusi du, gehitxo batzuk, kilometro gehitxo batzuk dira. Ez dakit zenba kilometro izango diren zehazki, baina bereziki bilbidean nondik norakoak, eta ez dakit, ni espotorrekin gogotxu bai, baina azalpen gehiagore eskean atorne, Andoni? Bai, hortexe etorriga. Bueno, ikusi duzu bideon, 201,9 kilometro osatu beharko ditugu. Energiarekin etorri dau, Ondo gozalduta. Bueno, Donostiako itxasertzen hasiko gea, eta Gasteizko lautan amaituko dugu ibilbide luze hori, eta aurreko gizakatekin alderauta badauke diferentzi nagusi bat. Oain, jende gehien bizian eremu oitaragoaz. Hau da, hiriburuetaragoaz gizakatea osatzea. 2014an adibidez, hiriburuak izan behar izan ziren, mugitu zirenak portuetara edo lautadetara. Adibidez, Bilbotarrik bada hemen, Bilbokoak nora joan behar izan zinaten? Bilbotarrak? Bilbotarrik etorri Donostia. Turismo pixka bat egitera biltzat. Ata, Goierriren bihotzera. Eta Gasteiztarrik balda? Gasteiztarrik hemen? Gasteiztarra nora joan zinaten? Irurtzunera. Eta azkenik, gaur Donostian gaude. Donostiarrak, nora joan ziren Donostiarrak? Uarte Harakilera. Donostian hasi eta Gasteizen amaituko dugun gizakate hori, Eusko Legebiltzarrean amaituko dugu. Eta aurten 2014an bestera noski antolatzeko tramoka antolatuko gara. Herri bakoitzak izango ditu bere kilometro A edo bere kilometro ak. Eta batzuei, gizakatea herritik bertatik pasatzen derako, bertan tokatuko zaie hori guztia antolatza, eta beste herri batzuk mugitu egin beharko gea, autobusetan, transporte publikoan, eta gutxi batzuk kotxez. Aipatu dugu, jende gehien biziden eremuetatik pasako dela gizakatea. Horrek, pentsarazten digu, aurrekoa baino errezagoa izangoa osatzeko ala. Badago diferentzi handi bat, eta da oraingoan 75 kilometro gehiago osatu behar ditugula. Eta zenbadia 75 kilometro? Hiru erreferentziatxo. 75 kilometro daude Iruña eta Donostia arten. 75 kilometro daude Gasteiz eta Gernika arten. Eta 75 kilometro daude Bilbo eta Legazpi arten. Orduan,
esan nahi dut, guzti hau antolatzeko eta oso erraz esaten da, benetan energiko azaldu zu, ez dakit honek itxenez, indaba gorriak edo gozaldu ditu. Mikrofonek ere ez du behar, Andonik, baina esan nahi dut. Olako zerbait antolatzeko, ez dakit nola lortu dezakegun hori, edo hobeto antolatu beharko garan, edo zelan demonio ingo dugu hori. Esperientzia badaukagu, baina ja, koska bat, nabarmen gogorrago izango da erronka. Bai, arrazoi. Baina, bueno, gizakateak badauka zerbait berezia, eta berezitasun hori da ezinbestekotasuna, ez da? Norberak sentitzen duen ezinbestekotasuna, bea egun hortan, leku horretan egoteko. Ze, karo, nahikoa da pertsona batek utxe egitea gizakatea eteteko. Eta beraz, gaur hori azpimarratu nahi deu, katebegi guztiak gara beharrezkoak, eta horretarako Andonik jarraian azalduko duen bezala, basaretzea oso garrantzitsua izango da. Katebegi guztik behar die katea osatzeko. Eta horretarako ezinbestekoa da izen ematea. Izen ematea alik eta azkarren. Alik eta azkarren eman da asko erreztuko bai digu antolakuntza. Eta izen emateko, bi bide jarriko ditugu martxan, batetik webgunearen bitartez eman alko da izena, edo bestela herrietako taldeen gana joz. Datozen egunoetan jada martxan jarriko dugu izen ematea. Eta askotan ahaztu egiten dugu halako ekimenek dakaten kostua, ez da? Nola finantzatuko dugu? Bai, gizakatean izena ematen duen pertsona oro, 5 euroko laguntza bat eman beharko du. Izan, zuk aipatu duzun bezala, gizakate horrelako ekimen erraldoi bat ez du haizeak antolatzen. Horrelako ekimen erraldoi bat antolatzeko, azpiegitura handia behar da eta horrek kostu handia du. Beraz, garrantzitsua da, gu denon artean finantzatzea gizakatea. Eta 5 euro horien trukean, gutako bakoitzak, eta saretzen den pertsona bakoitzak, alderantziz. Zuzeneko kontuak. Zapia hau jasoko du gutako bakoitzak. Eta saiatu gara zapia handia egiten, ze ekainaren 10ean gutako bakoitzak bertan idatziko dugu gure erabakitzeko arrazoia. Modu horretan, eskuz esku, zapi, erabakitzeko milaka eta milaka arrazoi batuko ditugu Donostitik Gasteizera. Eta azken ohartxo bat, seguraski ohartuko zineten, baina zapiez gain eta izen emateaz gain, aurten kamiseta berriak ere baditugu. Merchandising. Garrantzitsua. Iragarkietarako tartea, launo. Beno, aurtengo katea 2 kamisetekin osatuko dugu, 2 koloretako kamisetekin, horratzean ikusten dituzue, kamiseta zuri eder horiek, eta 2014ko gizakateari erreferentzia eginez ere, kolore honetako edo aurreko kolore berdineko gizakate kamiseta ateratzea pentsatu dugu. 2014an arrakastatxoak izan ziren eta aurten erabakigu diseinua hobetu eta arrakasta hori ere areagatzea. Jone, eta Andoni eta Jone, eskerrik asko. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko, emandako azalpena gaitik. Bai. Esku bete lan dugu herrikideok. Esku askoren beharra dugu ekainaren 10ekoa mugarria ezartzeko. Beharra eta lana. Ilusioa eta konpromesua, arrazoiak eta zubiak. Norbanakoengandik hasiko den herri bat. Muriel Casalsek, Kataluniako Omnium Kulturaleko presidente zenaren esana datorkit burura orain. No estamos aquí para buscar un sueño, no. El sueño somos nosotras y nosotros. Az gaitezen irudikatzen, elkarrekin egitera goazena. Banangotik hasi eta milanangora.
Eta orain, hitza emango diegu gure eskudagoko bozeramaileei. Beraz, igo daitezela mesedez, Angelo Jarbide eta Zelai Nikolas. Txalo bero bat. Bueno, egunon. Urte berezia izango da urtengoa. Erabakitzeko eskubideak gauzatzeko aukera berriak izan daitezkelako. Erabakitzeko eskubidea posible egingo duen ziklo berri bat zabaltzeko aukerak ditugulako. Baina urte berezia ez ezik, 2018a urte erabakigarria izatea nahi dugu. Eta aukera horiek egi bihur daitezen lan egingo dugu. Aukerak ez bai dira etortzen, aukerak sortu egiten dira. 2018ko ekainean 5 urte beteko ditu gure eskudagok. 5 urteotan herritarrak herri honi egin diogun ekarpena ezin da ez zenbakiz eta ez ehunekotan neurtu. Erakutsi dugu erabakitzeko eskubidea epe luzera begira bizikidetzarako tresna ezinbestekoa dela. Guretzat eta gure ondorengoentzat nahi dugun etorkizuna eraikitzeko orubea eratzen ari gara. Eta etorkizun hori erabaki ahal izateko bidea jorratzen segituko dugu. Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki normaltasunez erabakiko dugun ziklo berri bat ireki nahi dugu. Eta 2019a jarri dugu jomugan. Esparru ezberdinetan, gizarte mailan, erakundeetan, zein nazioartean egiten ari diren urrats guztiek bat egin dezaketelako. Erabakitzeko eskubidearen aldeko ekaitz perfektua osatu dadin, osagai guztiak daudelako. Testuinguru horretan eraginez, herritarrok gure ekarpena, gure esku dagoen guztia egingo dugu. Guri dagozkigun pausoak irmoki, sendo, arduraz, elkarrekin emanez, erabakira iristeko. Argi duguna da, ez dagoela herri gisa erabakitzerik, adosteko jarrera eta kultura ahalduntzailerik gabe. Ezinbesteko oinarri hori sendotu nahi dugu datozen hilabeteetan. Gure etorkizun politikoaren eztabaidan, herritarron parte hartzea bideratzeko tresna eraginkorrak gizarteratuz, herritarron ituna martxan jartzeragoaz. Datorren astean abiatuko den mahai inguru zikloarekin. Aurrerantzean, han eta hemen egingo ditugun saio parte hartzaileetan 2019 erabakitzeko arrazoi bildu jaso nahi ditugu ekainaren 10ean erakundeei helarazteko. Eta ekainetik aurrera, erabakitzeko eskubidearen aldeko Euskal Herriko eragileen herri ituna sustatuko dugu. Donostia, Bilbo eta Gasteiz batuko dituen gizakatea aurkeztu dugu gaur. 201,9 kilometro. 100.000 lagun baino gehiago eskuz esku, tarteko, arrazoiz betetako zapiak direla. 5 urtean, egin, ikasi eta lortu dugun guztiaren emaitza izango da ekainaren 10. Eta herritarron erabakitzeko arrazoiak erakundetara bideratuko ditugu. Aurten, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan ikusi ditugu baldintzak eta testuingurua dimentsio honetako mobilizazio bat egiteko. Baina ez dezagun ahaztu, gure esku dagoren erronka Euskal Herriko 7 hiriburuak batu eta lotzea dela. Eta espero dugu horretarako aukera izatea gainerako lurraldetan ere etorkizun hurbilean. Gure esku dago Euskal Herri osoan eragiteko jaio zen eta horretan jarraituko dugu baita Nafarroa garaian, Be Nafarroan, Lapurdin eta Zuberoan ere. Sintonia hau zabalduz eta lurralde denetan erabakitzeko eskubidea gauzatu dadin baldintzak sortuz. Tokian tokiko herritarren borondatea, errealitatea eta erritmoak
errespetatuz, baina beti eskua zabalik eta elkarlanerako prest. Herri galdeketak, herritarron ituna, eta inoiz ezagutu gabeko mobilizaziorik handienak izakatea. 3 lan ildoek norabide berean bat egingo dute aurtengo urtea amaitzean. Euskal Herritarrok gure etorkizuna erabakitzeko aukera izango dugun ziklo berriari bide emanez. Aurtengo bidaia honetan aktiboki parte hartzera dei egiten dugu. Gure herrikidei arrazoiz eskatu nahi diegu parte har dezaten eskura ditugun helburuak lortzeko erronka berri honetan. Milaka arrazoi ditugu elkarri eskua emateko. Ezin dugu aukera historiko hau galdu. Ezin dugu geldirik geratu. Gure garaia da, herritarrona, determinazio osoz goaz aurrera, herri libre bat izateko burujabe izan behar dugulako. Eman diezaiogun eskua etorkizunari, demokraziari, erabakiari, jende zoriontsua izan nahi dugulako herri libre batean. Gure esku dagoen guztia egitera goaz. Har dezagun bidea gure esku dago eta. Bejon dezuela. A largo plazo. Estamos sentando las bases para construir el futuro que queremos para nosotros y para los que nos suceden. Queremos crear las condiciones para decidir el futuro. Queremos abrir a los ciudadanos a nivel europeo o internacional, son piezas que pueden confluir y hacer que se origine la tormenta perfecta a favor del derecho a decidir. Las ciudadanas y los ciudadanos queremos hacer nuestra aportación en este contexto irrepetible y vamos a hacer todo lo que esté en nuestra mano para que juntos, entre todas y todos, podamos dar pasos firmes hacia la decisión. Lo que todas y todos tenemos muy claro es que no hay manera de decidir como pueblo sin una actitud que promueva el acuerdo y el consenso, y sin una sociedad empoderada. Para ello, promoveremos instrumentos que fomenten el debate sobre nuestro futuro. Es el Pacto Ciudadano, que pondremos en marcha en el ciclo de mesas redondas que iniciaremos la próxima semana en Bilbao. Posteriormente, celebraremos sesiones participativas
en toda Euskal Herria y seguimos con ese compromiso de trabajar para difundir nuestra sintonía y crear las condiciones para decidir en toda Euskal Herria, también en la Alta y Baja Navarra, en Lapurdi y en Zuberoa, teniendo en cuenta la voluntad ciudadana y la realidad y los ritmos de cada lugar y cada espacio. Estamos en ello. Las consultas ciudadanas, el Pacto Ciudadano y la mayor movilización que hayamos conocido hasta ahora, la cadena humana que vaya a unir Donostia, Bilbao y Guipúzcoa, son nuestras 3 líneas de trabajo que confluirán al final del año. Y es entonces cuando abriremos una puerta a ese nuevo ciclo que posibilite que las ciudadanas y los ciudadanos decidamos nuestro futuro. Hacemos un llamamiento a participar activamente en este ambicioso proyecto de futuro. Os hacemos un llamamiento a todas y a todos a participar en este importante reto. Tenemos miles de razones para darnos las manos unos a los otros. No podemos perder esta oportunidad histórica. No podemos quedarnos con los brazos cruzados. Es nuestro momento, es el momento de la ciudadanía. Seguimos adelante con toda determinación para ser un pueblo libre, porque para ser un pueblo libre tenemos que ser soberanas y soberanos, dueñas y dueños de nuestro destino. Vamos a darle la mano al futuro, a la democracia y a la decisión, porque queremos ser personas felices en un pueblo libre. Har dezagun bidea! Zelai Nikolas eta Angel Oiarbide, eskerrik asko. Eskerrik asko gure bozeramailei, baina bi hauen atzean esandakoa zenbat eta zenbat pertsona gauden, zaudeten. Eskerrik asko benetan, mila esker gaur ere, 12 aurrera ekitaldia etxetik, Euskal Herri eta mundu osotik, streaming bidez jarraitu gaituzuen guztiei, zuzenean, mila esker benetan, txalo hau izan daitela zuentzako. Eta Angelek eta Zelaik esan digute eta gaur ere hemen denoko hartu gara. Etxeko korronteak alde ditugu, alde egotea lortu dugu. Beraz, har dezagun bidea eta aprobetxatu daigun. Eskerrik asko guztiei, eskerrik asko guzti hau antolatzeko aukera eman diguzuen guztioi. Zelan ez, maila honetako ekitaldi hau posible egin duzuen guztiei, izan musikari, dantzari, kilometratoko arduradunak, teknikari, bideogile, kasetari, ikusentzule, eta zelan ez, eskerrik asko, herri guzti hau posible egin duzuen guztioi, egiten ari zareten guztioi, eta egingo duzuen guztioi. Eta mila esker, zuetariko bakoitzari musu handi bat, eskerrik asko, denoi. Eskerrik asko. Hortxe ba, kilometroetako, arduradunetariko batzuk, asko beharko ditugu eta eskerrik asko neska mutillo. Ekitaldi xume honekin beraz, guk agur esan behar dizuegu hemen zaudeten guztioi, etxean zaudeten guztioi. Hasi dugu bidea, eta asko dugu oraindik egiteko egin daigun alkarrekin. Zurine? Eta egitekoak argi geratu zaizkigu, mezua ere bai, orain urratsa emateko unea da. Etorkizuna guk nahi duguna izango da, gure esku dagoelako. Zuekin, Labasu eta Neguria. Txalo bero bat, har dezagun bidea! Kaixo. Mundu guztia gora. Eserleku horiek ja... Ez? Vamos! Mundu guztia dantzatzen mesedez.
Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Aske, hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizitza nahi dugu aske. Gure bidean, gure eskuetan, gura laitasun indartu zerri libre batian. Alde bat urotxi superheroiak, guk gara historiaren protagonistak. Langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak. Andredo gizona, mona dumea, guk gara herri honetan. Aurrera, ez galdu denbora, inorez gaitu zilduko, ez gelditu ane guria beti, tiraka. Nola da? Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizitza nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Har dezagun bidea, pausos lanean. Elkarrekin bizi sorterko nandanduz, etorkizuna gure eskuan dago. Gure eskuz nanduta, bakoitzak erabaki dezala. Bere etxean nola alduen ikasiz landuz kultura. Pauso, bero gaude, etxean entzuten dugu bero gaude. Gine guztia, bero gaude. Bero gaude. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Azkena, nola da zuek? Azka gaitezen, pauso jausten bagare. Berdin du altza gaitezen, libre aske. Maitasunez, kultura erabakitzen bero gaude. Aske nahi dugulaku, eskuak lotuta biziz gaude gu. Euskaraz bagaude, batzuk erdaraz dakite, baina kaso ikasi dezakete. Horrela ikusita gu gara Euskal Herria askea. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkar bizi nahi dugu aske. Gora zuek! Beste behin zeure buruari biziraun diozunez.